Aurkilari denak gaur egun Euskal Herriko aurkila. Aurkilari honak ditugun Euskal Herri. Baina tarteka, baitugu kanpoko lagunak, adibidez, hau da, hartu zuidamen marrazki bat, bera estatu bat horra da, eta oso zerruna da, zombiak marrazten ditulako. Zuitako duna bai, ezagutzen du Marvel Zombies seria. Antia, hogeiko superheroiak, baina zombi bihurtuta. Eta bera da, serie guztiaren azalak egiten ditu. Bueno, hemen, denetatik ikusiko zuen. Badira, eskuz marraztutako eta pintatutako azalak, badira beste azal batzuk, zati bat eskuz eta beste zati bat ordenagailuz pintatutakoak, eta beste azal batzuk, erabat, ordenadorez marraztutakoak. Gau, dena? Azuk ezkazu gutxe. Eta hau? Zati bat eskuz eta beste ordenagailuz. Jode, hondik hasite zute. Ba bai, nara. Hori da, azale. Hori ez. Bai, eskanea zerakoan oso zaila da kolori hauek hartzea. Ba, ikizu zer da JPG bat. Bai. Da, irudi formatu bat ordena gaituzko. Ba, Guillermo, hau da Guillermo Gonzalezen irudi bat. Guillermoren JPG-ak hartzen dute beste JPG guztiak, baina asko espixu. Eta, zabioko horri bat. Ikusten duzute, azpiko urdin hori? Horrekin egiten du zirriborroa. Eta horrek gainean egiten du beste lapitz batekin. Hau lapitza da, eh? Ez da, ez da batu lapitza. Eta oso lapitz biguina baita ere, eta ematen du frutu lapitza. Eta gero, eskaneatzerakoan, urdin hori kendu izan. Gero adibidez, beti ulertzen dugu, komikia bakarkako lana bezala. Eta ez, beti izan da komikia taldeko lana. Adibidez, hau, gidoiak, nik ez nuen egin, egin zuen nire lagun batez. Oso egile munueraren kolorista, Brian Ferry kolorista izan dako ere, bueno, oso kolorista bilbotarra da, baina kolorea meten oso ona da. Eta ingen duen, iruren arteko talde bat, komiki bat egiteko. Gero ikusiko ez dute ere, ezberdintasun. Ah, bai, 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 atentatuak, bai, atentatuen aurretik izan zen. Sempre bai, bai, Txarlia, Eitorena, eta gero, baina bataklanekoa, baina lehen. Bukuak, bere familia, bueno, da, prozesu duze bat, eta idoia egiten jan, ban izun, zailetu ikutu. Nuna, txuzketetan. Bara, gira, edo zen lekutatik artera dezkezu ideia bat. Osa, nik beti, hola, galetzen dutenean, zure inguruan gertatzen ari da historia pilo bat. Eta gauza oso interesgarria. Gauza da,